kenduo edo atzelariak, no?
Nah, kalau yang ini lah, khusus Selawati, pendidikan kan bagus ya, yang tahu katanya, ini ke BPK satu, kalau salah, tahu katanya rakyat, lari
YouTube sai?
Semenin dute bat.
ekonomiko honetan supremazia egin jolazten dut. Ditu amazazpi urte, eta aldu honetan supremazioekin jokatu. Horten pasadanek aldera, eta nahitzen den duela, arteko zuzioekin da, eta